Egunon danoi. Bueno, gaurko egunien geurekin dakau Agurtzane Elorriaga. Bera, txirrindularitzaren munduan, hasi eta hasia izan den emakume bat da. Ixorretarra, hemen Durangaldekue, eta apur bat gaur azalduko eskune da bizikletaren eta txirrindularitzaren inguruko nondik norako batzuk, bai? Orduen hasteko galderatxo batzukin hasiko gara. Agurtzane, azaldu halko zen niguke noiz hasi zen zure kirolaren ganako zaletasuna? Txikitatik, nagusiago izan zinenean, apur bat hori azaldu halko zen niguke? Bai, bueno, a ber, kirolarekiko zaletasuna gehiago enfokauko nuke txirrindularitzarako zaletasuna, ezta? Ni beti esia izan naz baserri giruen, nire gurasuek baserriko esielako orduen asteburuetan eta oposasoien eta beti gotzen gendun baserrire. Eta baserriko mutilek danak bizikletan txirrindularitza munduen ibilken ziren. Eta gero horrez gan, nire aike beti egonda Durengoko txirrindulari elkartien sartute. Orduen beti bizi izen dut txirrindularitza gertutik. Eta 15 urte neukezela, nire beste auzoko lagun batekin, pentsau genduen apunteti Durangoko txirrindulari elkartien, eta horraz izan nire txirrindularitzako abenturie. Orduen esan lehike, zaletasune hasi zela familia inguruen, ezta? Bai, beti, etzien beti bizi izen dugu txirrindularitzako afizio hori. Hala ere, badago praktikatu izan duzun beste kirolik? Bueno, kirola orokorrien guztetan jate gehiago resistentziako kirolak izango neukez, talde kiroletan eta ez naz izen oso saletue. Naiz eta ikusi bai, praktikatzen ez naz ibili, eta gehiago beti guztabizin jaztez iraupen luzeko kirolak. Baina, kompetizio munduen txirrindularitzaen jote serio hartute, eta behin txirrindularitza itzitakoen, probauna ben duatloi eta triatloi batzuk egin nituen, baina, beste nivel baten eta bestera batera. Vale. Eta, gu hemen gatoz, Maristetako zentrotik, eta irakasliek gara, eta orduan jakin nahiko geunke, ikasketei buruz hitz egitean, zerk deitu zotzun zeuri arreta, gehien bat, kirolaren munduan eta txirrindularitzaren munduan bidie hartzeko? Bai, azkenien, lehengoetan hobi moduen edo maila bajuetan hasi nintzen kirola praktiketan, baina gero ja maila altura arte heldu nintzen eta orduen ja maila horretan entrenamentuek eta askoz garrantzi handiz haue hartzen dabe, eta benetan interes handiz sortze osten zelan entrenamentuekin egoera fizikue landu alzan, hobetu alzan, eta orduen zaletasun horretatik hasite piztu jazten IBF-eko grina hori, ezta? Gehiago goi errendimenduko kirolera lotute, batez be hori entrenamentuen mundu hori eta asko guztetan jatelako. Orden, 18 urtekin Gasteizera jo nintzen, eta bertan hasi nabezan ikasketa jarduera fisiko eta kiroletako lizentziaturan. Eta, 5 urte pasaune bazan Gasteizen bizitzen, eta, Bizkaia Durangoko talde kirolari izetiez gain, talde zuzendari izetiez gain, kirolenen irakaslea beban azorden, bi alderdizek gustartzen du. Bandin dozu guztize, ikasketetatik irakasle izatera pasatzia. Bai. Vale. Geure ikaslien artien bultzatu nahiko geunke bizikletaren erabilera, baina entzun egin izan dugu, perezia moteo txiela edo bizikleta puntuen eukitzie, edo konpontzi eta ondo eukitzie gatza dala, hori horrela da? Bai, nik ikaslientzako mezu desberdinak dekuaz, ezta? Aipatu dozuen bezala, ni goi mailako kirolari izenaz, baina bizikletan ibiltziek ez dago esan nahi, helburu bezala bakarrik goi mailako txirrindulari izatera heldu behar zarienik. Baizik eta bizikleta dekoz erabilera pilo bat, eta nik dekoten mezua zuei zabaltzeko da, bizikleta mugitzeko erraztasun asko moten dozkun behikuloa dala,
eta gainera oso eramerkea, eta gainera ez dauela ezer kutsatzen. Eta bai esan behar dutena da, batzuetan gertatzen dela, arazotzore matero egitzen dugunin ez dugule jakiten zelan ipini berriro bizikleta, eta hor bastar baten izten dugule luzaroan ez dakigulako nola erantzun, eta bai guztoko jaten, apurtxo bat, 3-4 gauza esatea, zelan konpondu aldan, edo zelan ipini aldan puntuan bizikleta, egunero ibiltzeko, eta bastar baten ez aparkatzeko bizikleta. Bueno, hasiko gara, zelan zulatu bat eukinezkero zelan konpontzen dan modu errez batien. Bueno, badakizu hain modu desberdinetako bizikletak dauzela, baina ez dago eskusarik edo zelango bizikleta eukin jebe ikastetxera adibidez bizikleta zurbiltzeko. Hemen ikusten duzuena da, konpetiziñoko bizikleta bat, eta momentu honetan, diskozko frenuek dekoz. Egize da, ez dekiela zertan diskorik euki behar bizikletak, baina, bizikleta atara eta ipinterako orduen kontu euki behar da disku eukin edo disku eukinez, eta oin adibidetxo bat erakutzikot edo ipinikot zelan errubeda soltetan dan eta zelan errubeda ipintzen dan. Bueno, pintzaso bat euki da lehengo aldatzeko bizikleta egin behar dana da, pinoirik bajuenean ipini, eta hobeto platu altuan jartzen badugu. Ordan, oin dekogu katea ondo, behin katia ondo jarriki dauela, ez beharko dugunera errubedi esoltau. Diskozko errubedan apur bat komplikatzu hauak izeten die, disko barik errezau soltetan da. Eta, ja aukiko gendun, errubeda soltaute konpontzeko, bale? Oinik beste errubeda bat dekoten esor, pintzaute benetan dekotena, erabiliko dugu hori. Eta oin, eingotena da berriro bere lekuen jarri, bale? Pauso egingo dugu, ja behin errubeda pres dekogunien. Bale, oin ja, ondo kolokaute dekogu, eta errubeda lotuko dugu. Bale, eta oin konprobatu behar dana da, ondo dabilela eta errubeda frenau barik dauela. Bai frenuetan, diskozkuetan hemen, takuek eruten dugu zenien hemen, egoten die frenuek, eta gero kuadroagaz ez dauela errubedak ikutzen, bale? Orduen ja presteukiko gendun barriro ibilteko. Eta oin, eingo dugune da, benetako pintzautako errobeda konpondu. Bueno, bizikletan ibilteko, pintzaso bat eukin ezkero, beharrezkoa dugu pintzasoa konpontzeko erremintxak, bai? Orduan, beti eruen biher da, errepostoko kamara bat, gero, desmontadoreak deitzen dienak, gero, bizikletan zoiezien nien bebai, ondo egoten da dokumentazioa, hori beti, nik eruten dute bai bonbonatxo bat, infletako bizkor, dirue, edo zein arazo ekin eskero edo beti diru apur bate eukitio beharrezkoa izaten da, edo garrantzitsua, haien giltz batzuk be eramaten duaz, baina eta gero infladora, bai? Errubeda infletako. Eta honez gain, bizikletan ibiltzeko, badakizue derrigorra dala, baina ez derrigorra dalako bakarrik, baizik eta asko babesten dauelako kaskue beti, bai?
betaurrekoek ondo etorten die, askotan abiadura handiz hau edanez, zikinkerize eta moskituek eta sartzen dielako begizetan, orduen betaurrekoek oso lagungarri izeten die. Eta, bueno, oin hasiko gara, pintzaso bat edo zulatu bat konpontzen, bale? Normalien, egunerokotasunien ez dugu pintzaso bat egiten dugunien partze bat ipintzen eta hasten, ze askotarretan da, orduen egiten dana asko sarina izeten da, kamera aldatu eta listo. Orduen, hemen dekogu desinflautako errubera, eta ingo dugunera, kamera atara. Desmontadoreak izaten dira laguntzeko kamera ataratzen. Kubierta kanpora atara behar da. Hemen ikusten da kamera, pintzautako kamera, orduen, eta erako dugu, hemen infletako pitorru da, orduen hori kanpora, eta eraten dugu. Eta zulatutako kamera, fuera. Oinen behar da naizeten da, kubierta barrutik errepasau, ze askotan, zulatua izeten da, untze txikiren bat edo sartzen dalako, eta bertan geratzen da. Orduen, espadugu etaraten, kamera barria bardin zulatuko dabe. Zulatu gau, orduan, errepasetan dugu, ikusten dugu ondo dauela, ganetik errepasa, kristaltxoren bat edo geratu dan ikusteko, baldin badau, kanpora atarako dugu, eta oinengo dugunera, kamera barria jarri. Niri hasteko guztetan jate, apurtxo bat infleti lehengo kamera. Pitorrue zabalduko dugu. Pitorroa sarratuko dutxu. Edo zinfletako dana. Eta joan behar gara, kamera barrure sartzen. Bueno, urtzen eta honekin nahi amaitzen zabizen bikertien, konta baldozku zapur bat zure nondik norakoa ze taldetan parte hartu izan duzu. Bai, lehen esan duten moduen hasi nintzen 15 urtegaz, Durangoko txirrindulari elkartean, eta, lehenengo garaipen aia lortu naben, hasi eta lehenengo urte horretan, ezta? Bigarren urteko kadetean nintzela. Eta gero ja, juveniletan, apurtxo bate serioago hartu naben oraindik, eta juveniletako lehenengo urtean ja Espainiako selekzioak deitu osten, mundialetara juteko. Eta, ja hor ikusi naben, txarto izatela juten bizikletako mundu hau, eta orduan ja hasi nintzen benetan gogor haue entrenetan, eta ja goi mailako kirolari moduen zentrau nintzen, ezta? Eta lehenengo urtieken gendu zen, Durangoko txirrindulari elkarteko sabeko taldea zan, eta hau erabiltzen dut laguntzeko. Batzuek ez da laguntza hori behar izaten, indar asko dekielako atxamarretan eta, baina ez da nire kasua, orduenik erabiltzen dut honen laguntza kubierta hau sartu izateko bai. Beti uki behar da kontua baina, laguntza ematen diogunean, kamera ez zapaltzen, ze bestela zulatuen genke adaptadero laguntza honekin, bale? Zaki hori kontuen auki behar. Oin, behin ikusita kamera ez dagoela kubiertagaz harrapauta, hori ikusi behar da, bastarretan ez dauela kamerarik biztan, eta behin hori konprobaute dekogunien, azken pausura joko dugu, eta azken pausua da, berriro pitorroa zabaldu, eta errube da inflatzearena.
Lasterketa askotan parte hartu ozuela komenta oso, da holan garaipen garrantzitsuren bat edo zuretzat oroimen honenak ekartu zen bat kontaldozkuzu? Bai, garaipenen artien, hainbat lasterketa irabazi nituen garaiaretan, eta nire lorpen holan politenetako baten artean izango zen, estatu mailan egiten zen Kopa Espainiako lasterketa bat irabazi naben, ezta? Baina gero beste esangura berezi badekona da Joanes Omarribarekin lortu genuen turrak, ezta? Emakumeen turra garaiaretan oso garrantzitsua zen, zoritxarrez orain ez da egiten, baina orduan egiten zen, eta Durangoko taldearekin lortu genuen Frantziako turra etxera ekartzea, eta benetan oso polite eta bizi guztian akordauko nazena izango da. Zoriontzekua Agurtzane, esan dozune, bai. Eta bai komentagozu, ontsa ezabizela Bizkaia Durango taldeko zuzendari bezala, ezta? Dala txirrindulari emakumeen talde bat. Eta holan galdera bezala, ze uste duzu dela gatzaue? Txirrindulari ala zuzendari izatie? Azkenien rol desberdinak izaten di, ezta? Txirrindularizaren bitartien, dekosun ardura bakarra da, zure maila fisikoa eta ahalik eta modurik onenean heltzen lasterketetara, eta aldiz, talde bateko zuzendaria zarienen eta arduradun nagusia, zure helburua da talde osoa ahalik eta modurik onenean heltzie lasterketetara. Eta urtengoan askoz gogorragoa izan da, COVID-aren kontu honekin, lasterketara danok sano ailegetie, eta lasterketatik bueltan etxera, danok sano ailegetie. Orduan, aurten estres handiko urtea izan da, baina gustu askoz egindako lana da. Eta ja inflaute eukiko gendu, preste eukiko gendu, errubera bizikletan jartzeko. Kamarakin, beti ez dira bertan bera botata utzi behar, orduan, gorde, sartuko dugu nire kotxea daukat rekambio guztia gordetzeko, ez daukana boltsikoan eraman barriro etxera, eta etxean egingo genukena da zuloan non dagoen topau, eta bertan kola eta partxearekin zuloa konpondu, hurrengo baten berrerabili ahal izateko kamara zulatua. Eta oinengo dugune da, bizikletak luzeruen aguantabal izeteko eta mantenimentu hon bat eukileko, komeni dana da bizikleta garbirik mantentzie. Normalien egunerokotasunien askorik ez da zikintzen, eta igual ez da inbeste bier, baina menditi bueltatxon bat egiten dugunien ero, beti sartzen gara putxuren baten, eta holanda, orduen, noizien behin, herrizen gabizenien ondo dugu garbitzi, eta mendiko bueltak egiten dugu zenien, beti bueltan, garrantzitsua da bizikleta garbitzia. Orduen, lehenengo ingo dugune da, katia garbitu. Katia garbitzeko, guk produktu berezize dekogu, baina gasolina apur batekin nahiko da. Jaboia eta uregaz katia ez da garbitzen. Orduen, garrantzitsua da, lehenengo jaboitu baino harina, katia garbitzia gasolina edo gasolio apurtxo batekin. Nik produktua deko dia eta orduen zuzenean. Ordean, hengo dugune da, apurtxo bat bota, batez be pinoietara, kanbidora hemen pilatzen da lupetza eta askotan koipie zikintzen danien, koipe baltza geratzen da, bale? Eta orduen, koipea juntekan da lekuetan, emon, koipi urtu eta jauzi daiken. Borrotza sar batekin edo, gero pasau, bai? Agurtzane da, hasian komenta oso zelan txikitan mutiekin ibiltzen zinela asko bizikletan eta da ez dakigu emakumien presentzia azken urte honetan handituen jan gehien bat hori txirrindularitza munduen. Orokorrien esango neuke emakumeen kirolak gorein dauela eta emakumea kirolera
hurbildu egin dela eta askoz emakume gehiago egiten dauela edo kirola edo jarduera fisiko eta bizikletan be, hori ikusten da. Ez da lehen oso raru esan bidetizier emakume bizikletan ikusti eta oin sarritan ikusten dugu, bale? Orduan, zorionez, emakumeok be, aiziko denbora guretzako edo gure ganatzie, ondo etorri da kirolera hurbiltze prozesu horretan. Eta bestalde batetik ez dakit genero desberdintasune dagoen edo zuk oztoporen bat edo zailtasunen bat nabaritu izozun emakume izateagatik. Bueno, nik uste dut azkenien zailtasun nabarmenena ikusten dela goi mailan profesionaltasunari buruz hitz egiten hasten garenien, ezta? Ze ondinon, naiz eta gero eta txirrindularitza emakumeen artean profesional hau izen, ondik lan handiz dau gizonezkoen eta emakumezkoen artean eta oso gitzi izeten die horretatik bakarrik bizi aldienak. Orduan bai ikusten dela alde handia. Eta gure kasuen adibidez ointxe, ni talde zuzendari zena zela, bai ikusten dut alde handia diru kontuetan eta esponsorizazioak eta aurkitzerako orduan, munduko lasterketari garrantzitsuenetan egoten gara, baina zoritzarrez ez dekogu esponsor pribatu bat bez. Dana izeten da laguntza publikoen aldetik jasoten dugune, azkenean aukera berdintasun horren alde egiten dabilako, baina marka pribatuek dirurik eipintzen dabienik ez dekogu, eta orduan hor bai ikusten dela desberdintasun oso handize. Eta oin ikusi duzuen moduen, ja behin, katia garbitu danien, batzuetan ondo etortzen dabe bai, hemen manetak eta apur bat garbitzi bai, ze hemen batzuetan koipie elkartzen da. Ja behin hau egindadeko gunien, oin, toketan jakune da, jaboiagaz eta uregaz garbitzie bizikleta osue. Horretarako, hemen ipiniot, balde baten edozein jaboi, espuma askoetaraten dauen jaboi bat, eta ur beruegaz, gaur egiten dauen eguraldiz egaz, hotzagaz bestela eskuek izosten direlako, eta oin, toketan jakune da, jaboiaz eta uraz garbitzie bizikleta. Gero esango dozu, eta nun egin aldogu. Ez deko zuenok aukerariko lan etxien garbitu alizeteko, adibidez Durangoko udalak, momentu honetan uste dudeko zela 2 puntu, bat eta biran eta handakon. Ipinidea direzela puntu desberdinan mangera batzuekin eta bizikleta garbitu alizeteko. Orduan, ez dago eskusarik. Eta bestela, gasolineretan eta batzuetan egoten die, bizikleta garbitzeko. Ikasi dugun guztixagaz gaur, ez dago eskusarik bizikleta erabiltzeko. Hori da guk transmititu nahi duguna geure ikaslien artean. Bai, azkenien, nik uste dut zuek maristetan ikasle asko deko zuezela Durango inguruko beste herri batzuetatik datozenak, eta nik bai esango neke, itxaroten egon bihorrien autobus edo trena, edo gurasuek, edo beti kotxia zibileko atzea aurreraka, bizikletak emoten dauela kriston askatasun, ezta? Edo zein momentutan hartu, eta inori ez dute zuleko itxaron bihar, eta guk dekogun suerti da hemen, oso laue dekogule hemen Abañotik Durangora, Matienatik Durangora, Durango barruen, eta momentu baten, zauzela bertan. Eta gainera uste dut, maristetan deko zuela bai, bizikletak eta izteko oso aparkaleku, bizikletantzako aparkaleku ona. Orduan, nik bai bultzatuko neuke, bai ikasle eta bai irakasle, dano, bizikleta hartu eta bizikletan mugitzera eta eskolara jutera. Bai, zabalduko gu mezue ikaslien artien. Eta gainera, kirola purtsoa gehiago egitea, beti da ona eta osasuntzue.
manillarra bez da astu bie. Oin, bizikleta garbitzeko, aztana jun behar da erropari garbizenak eta barrizenekin. Ze beti zikinuko sari apurtxo bat. Hemen radizuetan eta batzuetan zikine geratzen da, eta komeni da ondo garbitzie. Buelta mongo dut hau, beste aldi ere garbitzeko. Bizikletan ez da astu behar bai, hemengo barra, azpiko barra ez da ikusten, baina zikintzen da, eta asko ganera. Hemengo errubeda eta kuadro arteko pasabidietan be, hor nahiko zikine akumuletan da, eta hemengo osteko barran be bai. Bale, eta nik uste bat ja, behin, dana jaboitute deko guleetan, beste repasotxo bat emango txetoin jaboiaz zelari, katiari. Eta oinengo dugunera aklarau. Eta mantenimenturako garrantzitsua. Eta on ja, amaitzeko faltako jakun berez itxaronen biko genke apurtxo bat, Baina behin ure ja jausten jako nien eta ondo legoke bai trapotxo bataz katia ziketzie eta garbitzen da nien beti egin behar dana da olizue bota. Ze espadotxegu olizue botaten ugertu egin da katia. Bai? Orduen azken pausue izango da, olizue hartu eta olizue botatie. Bai? Komeni da katia, hemen kanbizuen, eta olizue bida bien komponente guztizetan botatie. Bai? Eta orduen ja, bizikletako puesta puntue enge geratuko zan. Mila esker agurtzane. Bai, mila esker agurtzane, gurekin egotiarren eta gauza guzti hauek erakustiarren. Da, plazer bat izan da, benetan, nik behintzat pilo bat ikasio, eta uste dut geure ikasliak askoz gehiago ikasiko da bela. Ia eurentzako erabilgarri zedan, eta berri da, mezu berdine bialtzen dut, eta ia animetan sarien, eskolara bizikletan juten, eta ez eskolara bakarrik, baizik eta errekauek eta egiten bizikleti hartu eta errezau mobitzeko. Erabil dezagun bizikleta guren egunerokotasunien. Hori da. Edarto.